Guk egin dugu bizikleta elektriko bat, fabrika hau da diseinatu. Egin dauna da pixu aldetik beste baino gutxiago izatea. Eta hortako bambua erabili dugu. Guk diseinatu behar genuen bambua lotzeko sistema bat, gero bizikleta moztu eta bambuak sartzeko eta itxasteko beste sistema bat. Eta hori behin bukatuta, tailerren dana montatu eta azkenen gure bizikleta eraiki. PBL-en ite duguna da, kurtsoan zehar emandako gai guztik batu eta gai guzti horien beharra daun proiektu bat jorratu. Da nik uste informazioi azkenan gehiago barneratzen duzula zuk ikasita beste norbaitek esan da baino. Netza bai guztarria izan da, nire txirrindularia izan da, eta klasen emandakoa hori barneratu eta bizitza errealea ematea eta nik uste hori lortu deula. Eta bizikleta txukun bat gehatu zaigula, nik uste denoi gustatu zaigula ez, eta oso proiektu interesgarria eta asko ikasi ahal izan duguna hontatik.